Asteartean hasiko dira ofizialki Amurrioko jaiak, baina jai herrikoien aldeko batzordeak aurre hartu dio txupinazo egunari. 100 lagun elkartu dira goizeko lehen ordutik Amurrioko parkean, paella txapelketaz gozatzeko. Kontatuko diguzu pizkat zer den sukaldatzen ari zaretena? Bale, ingo dugu oilasko paella. Marisco. Eta gau hemen gambon, langostino, hori da. Calamar salvaje, arrantzatuta. Ikusten da nik asko ez dudala egin, ez? Chorizo pizkat, oio nahiko, eta piperrak, tipula, baratzuri pizkat. Eta ingredientes sekretu bat, Zein da osagai sekretu hori? Ezin da, esan sekretua da, hombre. Indu paella txikitxo bat oilaskoana, eta bestea dira txirlak eta mejillo horiekin. Ikuste dut daudela bi lagun jota fuego sukaldatzen eta beste asko daudela eserita. Nola banatu duzu lana? Nor dakizu geldatzen, bi hauek, hala, tokatu zaie. Ikusten da hemen aginte makia daramana zuzarela, ez? Bai, bera da, bai. Bakarrik hemen, justo txokotxonetan. Egiten dizute kasu? Bai. Ibili dira nahiko fin, Esan dezukagu hau dela El Boli kuadriaren paella ofiziala? Bai, hau da gure paella ofiziala. Eta kontatuko diguzu ezin den paella honen sekretua, ze bota diozuen, zenba denbora daramazuen hau prestatzen? Pixka eta ojo, eta ChatGPT eta TikTokeko bideoren bat. Eta zein da zuen sekretua? Hau, kaldoa. Daramagu 2 egun egiten. Ikusten dugu hartu duzuela parkeko mairik onena. Zer orduan etorri zarete hau guztia montatzera? Goizeko 9:00. Goizeko 9:00 hemen zeundeten? Bai. Eta merezi izan du ona etorri izan hain goiz? Bai. Zer orduan etorri zarete maila hartzera? 9:30. Gaur paella eguna, baina ez dira txupinazo oraindik ez da hasi, esan dezakegu ofizialki hasi direla Amurrioko jaiak edo oraindik ez? Bai, jai herrikoren hori egitaraguarekin hasten dira jaiak, gaur hasten da. Orduan ja meneo guztia. Hasi da ja. Bai, guretzako bai. Eta gaurko gaua luzatzeko asmoarekin edo lasai hartuko dugu? Bueno, beti goaz lasai, baina beti hau komplikatzen da, seguruenik ia berandu etxera. Ez, nik uste ambientea jaietako ambientea da, bai, txupinazoa 12an botako dugu, baina gaur ja pixkat gorputza dantzan jartzen dugu. Gure asmoa luzatzea da, baina ia nola erantzuten duen herriak. Oraindik ez dugu txupinazoa bota Amurrion, baina jaigira sumatzen da, esan dezakegu ofizialki hasi direla jaiak txupinazoa jaurti ez dugun arren? Bai, hemen gaude, Bai, jai herriko ja. Ja El Boli. Bai. Kuadria moduan funtzionatzen eta festetarako gogoz, ez? Bai, oso gogoz. Eta zer da zailagoa zuretzako? Turreko etapa bat, edo jaietako maratoi guztia gainditzea? Duda barik jaietako maratoia, duda barik gainera. Izerri gehiago bota behar da, ez? Hori da, ja urte asko ja nahuela grupetan jaietako juergan. Gintza guztietan parte hartzeko gogoekin orduan? Ia guztietan. Marmitako legiak eta ez dut uste. Bihar orduan pira, ez? Ja. Eta txirrendularitzaz ari garela, zein da zure hurrengo erronka txirrendularitzaren munduan, nora zoaz? Espainiko bueltara joan barnaz, hurrengoa. Zein dituzu etapa guztiak edo... Ez, bigarren erdia ingo. Gaurgoa Txikone, Pedersen, dekogu talde polita daramagu, danetan bai sailkapen orokorra egiteko, bai puntutako maiota lortzeko, etapak, ambizio asko kingoaz, beraz. Apostu egin beharko bazen dute, ze postutan uste duzu geratuko dela paella? Lehenengoak! Dudarik gabe! Zuezara hain optimista? Ez, baina uste dut ondo dela. Espero dugu 10etik gora. Apostu egin beharko bazen dute, ze postutan? Irabazle, beti. Zenbat daude, 64tik 20. Ondo. Lehenengo da. A ber, Sarai, Benedicto, ondo? Oso ona, no? De lujo, vale.